Asteburuntan Eki Europako haur dantza taldeen txarmapean egonda gauargi festivala Ezpeletan eta kolore eta lilura artean Chokamets, Les Mutants, Grenobleko taldearen sorkuntza ovni bat bezala pausatu zen Ezpeletan. Konpainiaren koreografoa den Jaki Simontzelik 10 eta 22 urte arteko 24 dantzari gazte zuzentzen ditu, Peio Zerbielen musikak duelarik nehoria emaiten Chokamets ikusgarrian. Proposatu nion, bat nire musika agintzan berak pieza batzuk ardetzan, auta detzan eta hortik aparte, horren erdi bateko sorkuntzan eman dugu ere 6 minutuko pieza bat sorkuntza ikusgarriari eman duena, titulua eman duena. Chokamets, zakit, badu ideia bat, zer erakutsi nahi du? Amets eta soka eta bi hitz horiekin asmatau genaukan beska bat idei bat erretekotan gure ametsetarik behar ba urbil edo gertu edo urruna gaudela esperantza beti esperantzari eman behar dugula beste zait eta gazte horiek dira baita ere geroari begira esperantza, fendudarik gabeko esperantza. Gauargiren azken ikusgarria gaur agatzean iraganen da hemen Ezpeletan. Momenturik hungigarriena izanen da hor dantza talde bakotsak bere azken agurra egin emaitu.